re, mi, fa, mi, do, mi, do, mi, do, re, mi, fa. ¿Quieres de principio? Sí, me encantaría. A la sombra. De people. Bueno, pues gaur hemen gaude
Ekainaren zehar pues, antolatu da soka irakusketa kondestablen jauregian, eta honekin atera pues, antolatu dugu emanaldi hau. Zertan datza? Bueno, pues, plazas, zenbait talde dantzatuko dute Iruñako dantzak, eta plazatik beste plazara joaten da soka batean. Beti bi talde aldatzen da plazas talde bat, eta dena segidan soka batean. Eta plaza bakoitzan pues, dantzatzen du dantza talde bat. Eta pues, zer dago oinarrian? Soka beti jarraitzen du, oinarrien zehar. Eta pues, hasi da kondestablen, eta gero bukatuko dugu baita ere kondestablen, eta aukera izango da irakusketa ikusteko. Hori da, gutxi gora bera.
Hernán. Espera, ¿no? Con la de antes. Se iba a calentar. ¿Por qué no vais por la sombra?
no sé.